Enpresaren ondarea zer den, jadanik ikusi dugu. Esaten genuen, ondare garbia bada, enpresa dazkan ondasunak gehi eskubideak, ken enpresak dituen bete beharrak. Beno, kontabilidadean, ondasun eta eskubide hauei ditzen diogu aktiboa. Eta bete beharrei ditzen diogu pasiboa. Beraz, kalkulatu nahi balin badut, enpresaren ondare garbia zer den, egin beharko dut. Aktiboa, hau da, ondasunak eta eskubideak, ken pasiboa. Enpresak dazkan bete beharrak. Beste modu batean esateko, pasibo hau pasatzen balin badut beste aldera, signo negatibo hau positiboan bihurtuz, aktiboa litzateke ondare garbia gehi pasiboa. Enpresaren aktiboa bada enpresaren ondasunak eta eskubideak. Hau da, enpresak zertan inbertitu duen, zentzu dira enpresaren inbertsioak. Aktiboa osotuta dago enpresaren inbertsioekin. Inbertsioek eskuratzeko, hau da, ondasun eta eskubide hauek lortzeko, enpresak nonbaitetik baliabideak lortu behar izan ditu. Finantziazioa lortu behar izan du. Finantziazio iturri horreri, baliabide iturri horreri dituko diogu ondare garbia eta pasiboa. Hori dela eta esaten dugu aktiboa badala enpresaren egitura ekonomikoa, hau da, bere inbertsioak, eta ondare garbia eta pasiboa badira enpresaren egitura finantziarioak. Inbertsioiek lortzeko lortu dituen baliabideen jatorria. Demagun enpresa bate badazkala ondasunak eta eskubideak 1.000 euro balio dituztenak. Hau da, bere aktiboa 1.000 eurokoa da. 1.000 euroko ondasun eta eskubideak eskuratzeko enpresak nonbaitetik 1.000 euro lortu behar izan ditu. 1.000 euro hauen jatorriari ditzen diogu enpresaren ondare garbia eta pasiboa. 1.000 hauek nondik atera diren, badira enpresaren ondare garbia eta pasiboa. Definizioz beraz, aktiboa eta ondare garbia eta pasiboa nahita nahiez berdinak izango dira. Enpresaren ondare osatzuten elementuak sailkatzen dira ondare multzotan edo ondare taldeetan. Aktiboa aztertu ezkero badauzkagu bi multzo nagusi. Aktibo eskorrontea eta aktibo korrontea. Zein aldea? Aktibo hori edo ondasun edo eskubide hori aktiboan egongo dan denbora. Denbora hori urte bete, baina gehiago balin bada, ondasun hori egongo da aktibo eskorrontean sartuta. Eta aldiz, denbora urte bete, baina gutxigo balin bada, ondasun hori egongo da aktibo korrontearen sartuta. Aktibo eskorrontean ze elementu ditugu? Badaukagun lehenengo multzoa ibilgetua da. Ibilgetua da enpresak bere jardurako erabiliko dituen epe luzeko elementuak. Osatuko direake lokala, makinaria, furgoneta bat. Ondoren bigarren taldea bada higiezinetako inbertsioak. Enpresak dazkan inbertsioak lokaletan edo bulegotan edo eraikinetan. Eta hirugarren taldea bada epe luzeko inbertsio finantziarioak. Enpresak epe luzerako asmoarekin egiten dituen akzioetako, fondoetako inbertsioak. Aktibo korrontean aldiz, badauzkagu 3 talde nagusi. Lehenengo izango litzateke izakinak. Izakinetan badira lehengaiak, salgaiak edo eta bukatutako elementuak. Biltegian dazkagunak bai ekoizteko edo eta bai saltzeko prest daudelako. Bigarren taldea bada bihurgarria. Hemen sartuko liake bereziki bezeroak eta sordunak. Badira kobratzeko eskubide bat. Oraindik ez da dirua, ez da gure dirua, baina kobratzeko eskubidea denez epe laburrean diruan bihurtuko da. Eta azkenik daukagu erabilgarria. Erabilgarria da jadanik erabiltzeko daukagun likidoa edo dirua. Hau da, kontu korrontean daukagun dirua edo kutxa batean daukagun dirua. Zer daukagu ondare garbian eta pasiboan? Hemen dauzkagu 3 talde nagusi. Ondare garbi edo baliabide propioak, pasibo eskorrontea eta pasibo korrontea. Ondare garbi edo baliabide propioak badira, enpresanak diran baliabideak. Hau da, printzipioz, bueltatu ditzuli behar ez dituen baliabideak. Hemen sartuko liake adibidez
bazkideek enpresa sortzerakoan jarri duten dirua kapital moduan, edota enpresak dazkan erreserbak, edo ekitaldietan jasotako emaitzak. Pasiboz korrontea bada enpresak epe luzean bultatu behar dituen baliabideak, eta epe luzea izango da urtebete baina gehiago. Zer sartuko genuke hemen? Adibidez epe luzeko mailegu bat, urtebete baino denbora luzeagorako daukagun mailegu bat. Eta pasibo korrontea litzateke urtebete, baina gutxiagoan bultatu beharreko baliabideak. Hemen sartuko ziren epe laburreko mailegua banku batekin, edo hornitzaileari zor dioguna, normalean hornitzaileari epe laburrean ordaintzen zaiolako, edo gizarte segurantzari sortu dioguna, edo gosenari sortu dizkigun kopuruak. Fikatzen baldin bagara, elementu guzti hauek edo multzo guzti hauek badaude modu zehatz batean ordenatuta. Irizpidea zein da? Aktiboaren irizpidea elementu hauek edo multzo hauek ordenatzerakoan bada likidezia. Zer da likido izatea? Diru izatea da. Ondorioz, aktiboaren goiko partean izango ditugu likido izatetik urrunen dauden elementuak. Hau da, diru izatetik urrunen dauden elementuak. Adibide bat, lokala edo eta furgoneta bat. Hori saltzeko, diru bihurtzeko saldu beharko genukelako lehenengo. Eta aktiboaren azkeneko partean badaukagu erabilgarria jadanik likidoa dana, dirua dana. Horregatik esaten dugu likidezia dela irizpidea. Likido gitxien denetik likidoen den elementura. Ondare garbia eta pasiboaren kasuan aldiz, irizpide da galgarritasuna. Hau da, baliabide hori zein denboran bultatu behar dugun. Ondorioz, ondare garbia eta pasiboaren lehenengo elementua ondare garbia da zergaiti printzipioz ez dugulako bultatu behar. Enpresanak diren baliabideak direlako. Eta azkeneko elementua bada pasibo korrontea denbora laburrean, epe laburrean, itzuli beharko ditugun baliabideak direlako. Enpresak dituen elementu hauei, hau da dituen aktibo, ondare garbi eta pasiboa erakusten duen informazio horriari, dokumentuari ditzen zaio egoera balantzea. Eta esan dezakegu egoera balantzea badala enpresaren argazkia momentu zehatz batean. Eta argazki horretan ikusi dezakegu enpresak ze aktibo duen, hau da ze ondasun eta ze eskubide dituen, eta dituen ondasun eta eskubide horiek nola finantziatu dituen. Hau da bere ondare garbia eta pasiboa. Aurretik esan dugunez, aktibo hori eta ondare garbia eta pasibo hori modu zehatz batean dago ordenatuta. Aktiboan, aktiboz korrontea daukagu, eta aktibo korrontea, eta ondare garbia eta pasiboan, ondare garbia, pasiboz korrontea eta pasibo korrontea. Aktiboaren irizpidea elementu horiek ordenatzeko izango da likidezia, likido gutxien denetik likido gehien den elementura, eta ondare garbia eta pasiboa izango da galgarritasuna. Hau da, denboran zehar bultatzeko urgentzia txikien duenetik, harinen ordaindu beharko ditugun elementuetara. Lehen esan dugun moduan ere bai, aktibo hori definizioz beti izango da ondare garbia eta pasiboaren berdina. Hemen dugun ondasun eta eskubide guztia, ondare garbia eta pasiboarekin egon direlako finantziatuta.